etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Gamerauntzia irratsaioa entzuten ari zara, naiz irratiaren eskutik eta naiz irratian, Twitchen ostegunetan Gamerauntziean kanalian, eta naiz irratian FM-tik astearte eta larunbatetan 12. Hemen, bideojokoen inguruko analisi eta albisteak eta bestelako gaiak lantzen ditugu, eta nirekin dare hortarako, Lander eta Aritz, haupa. Haupa, arratsaldeon. Azken orduko notizia interesgarri batzuk, oraingoan. Bai, noan espero horren beste albizti ukitzi azte honetarako, baina egiz izan topera gabizea. Gauza interesgarri txuek eta komentetako moduko, bai. Gainera, esan behar dugu, kasu honetan, aste honetan lehentxua grabatzen gabizela, aste artean, bizitzaren kontuegaitik, eta alata bez, denbora gutxiago egonda, kitzetan albiste pila. Bai. Orduan nik uste dut, ondo ados baldin basarete, hasingo gala. Hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Lehenengo eta baina hasiko gara PlayStationen aurkezpenagaz, ezta? Pasan hastin komentetan gendun, Sonic State of Play aurkezpenan azkenengo atala ingo bala, soinegun batzuk emomi zuzenien. Eta bertan, dozenaka bideojoku erakutsi biesan, 42 minutu iraun baseun aurkezpentsu baten, ezta? Egiz da State of Play honek, nahiko oi hartzun izaten da bela, baina gero gogoratu behar dugu ez dizela PlayStationen aurkezpenik handizenak, ez? Horrek PlayStation Showcase izango ziren. Orduen, apurbete ez, nabarmendu behar da, ez dalagon nabarmentzeko lan albiztian ditik, joku interesgarri bai egon dire, baina ez dagoen ez usteko lan azpimarratzekorik modukorik. Baina, hasiko gara erakutsi biesan jokuekaz, lehenengoa izen zen Resident Evil Laun remakeen 3. trailerra ez, esan behar dugu Capcom joku pare bat egaz heldu zala aurkezpen honetara, eta egiz izan, danon begiradak erakartzie lortu bala ez. Trailer honetan, protagonistak eta kokalekuek ikusi duguz gehizen batez be antagonistak ez, txarrak, Sattler eta Krauser ikusi dugu, zeuren itxura barrize, Luisera polizize bertan egongo dala ikusi dugu, hau, spoilerra da, ia joku sarran, spoiler txor, ez teko horren beste garantzirik, joku azikeratik hileitze esan, baina hemen ikusi dugun egatxik bidizoan beste estena batzutan egongo da gugaz, orduen, moten da baina egatxik gehiago irango du bizirik, ez da? Hortaz aparte, mertzenaria modalitate. Bai. Noiz kadukatzen dago spoilerrak? Espero dia Resident Evil laugaz kaduketa goti, estela? Hori da. Eta hortaz aparte, mertzenaria modalitatie bueltan da. Resident Evil laun ikusi genuen lehen aldiz, eta ordutik ona sagako hainbat bideojokuten egon da, orduen eskertzeko da ez, barriro ikusti remake honetan. Eta interesgartzea bai, eurreko Resident Evilekaz, bilatxegaz eta zazpizegaz ikusi gendu moduen, PlayStation 5erako VR bertxinoa gongo dala, ez? Ez da Resident Evil lauk dekon lehenengo VR joku ez, Oculus etxako atara bien, ez? Originalan VR bertxino bat. Orduen, nahiko bitxiz izango da ikustie zelan bi bertxino honetan funtzioneko da ben, ez? Errealitate virtualak ikusteko moduko izango da. Baina, esan beharra dau, oinarrizko jokuen demoa laster egongo dela, ez da bezaztu noizko. Baina laster izen bikoa benetan, PlayStation 5erako, Xbox Seriesetarako eta PC-erako martxoak 24 estreneko da Resident Evil Laun remake hau, ez da? Jo, ja bertan da. Bai, hilabete baino gutxiago. Bai. Dabizaten remakeek Resident Evilnak, ogizelez, ez? Rangean hartun eta pipa danak astopera. Baina oso ondo dagoen da grafikoki bientzat. Nik izan behar itxuraz, gura hotezela Resident Evil 2ko remakeen eta 3 remakeen diseinuak. Eta ez da hemen laukoan ez dakit txapur bat uger moduen ikustetan pertsona izek. Oso ondo enge dauz, baina jate askori ikustetan ez, diseinu ebera. Pixat igual Resident Evil danatik urrutiratzen da, ez? Estiloz da? Niko garetzeste, Wiko gara izen ikutzen bizan cinematikak, hor Darkseid Chronicles dalako spin-off batzuk gote ziren, eta horko cinematikatan olako txeko itxuri okitzen bizan, edo ez dakit, hori gogoratzesti bentzet. Ez dakit, nire gustatzegat, egia oso diferentia dela. Gero, pentsatzegat oso egokia enpresarentzat, ez? Azkenian nostalgiatik tiratzen dau, jende pilo batek erosiko eta ez da jolastuko,
remakera bakarrik bere garaian jolastu zebalako, igual probatu eta hola, bai, baina azkenean ez, oin daukazu, merkatuan duen joku hori ezagutzen daben, nahi daben, gustauen jakon, eta erosiko daben, zeia dauka beste botere adquisitibo bat, ez? Beste diru gehiago, nagusiagoak ez? Eta orduan ez dakit, niretzat negozio borobila da, eta bueno, gustatzen jako nahi ero, goguakin geratu ginen dako aukera polita. Eta Resident Evilek hartu da ninjerra bai, ez da azken urtietan. Laugarren urte zanien, estrenalde handiz izan ez, GameCubeko jokuri potentinetako izan, baina eski azkenen urtietan sekulako ninjerra hartu dugu. Baina laugarrena eta inkluso bosgarrena kontinuidade punto baseukan. Naiz eta gero itzelak izan eta oso bereziak izan, Esatu, baseukan kontinuidade punto bat, baina nik uste dut, saspia batez behizan zala oso apurtzaia, ez? Bai, guztiz. Barriro bueltezan, ez, erroatara, baina lehen pertsonan, eta bai. Eta nik uste dut horrekin zegala baitza, zaharrak berpiztia eta gogo hori sortzia. Nik uste oso asertagoa izan da trajektoria osua, hasieratik. Eta, bueno, hau da saga bat, ez, o frankizia bat, merezi da bena eta funtzionatzen da bena. Gero ez eta gehiago ganera, nik uste dut azkeneko jokuek oinarteko honenak dizela, zalantzari parik. Orduen, ia lauen remake honek, justo lauen nahiko barriz izen da, ez dauko horren beste aldaketa ez, jokartezen aldetik. Baina itxuro honedeko gizizan, traileretan ikusi eragutsi da benak, eta jolasteko gogoak, Nik ez da jolastu laugarrenera, eta dauka gogoa, baina itxarongo dut, moda irten arte lehengo agotxekin jolasteko. Hoxe galdetzean joan. Ez aldatu inbia dabe, izan indabe, aldatu inbia dabe. Bai. Baina hori, pixka komentatzeko, ez? Esan, oker ez baldin banago, zeni bakarrik entzun da hitz egiten du, bakit landerrek makina bat aldiz pasatu da dela jokua. Baina, eginda zeugan, Espainian oinarrituta, eta danak itxe zeben mexicano-español, ez? Berba. Eta esan bastante... Bai, eta gainera itzeiten zuten, nola esatetan esateko, toke bat eukiko alukete bezala buruan. O sea, bueno, claro, gero zombisa dio, bai, ez? Hori toki badekiela, ez? Baina, alon dabe hori, ez da. Asentu horren barrun alon dabe, eta gero... Zaldizek eta, eski barregarrez ere besterik. Eta okeres baldin manago da, girotuta orain aldian, ez? Ezkenean, ez dakit, izango zen 1980 erola, eta berez estenari... Bai, bai, laro italau, ba hori. Eta estenarizuak emote zeben, 1980-rekoak, ez? Esan zosteneri. Bai, hori azkenin daulako... Mundu gerra arteko... Bai, Espainia barrualdeko erriska galduetan dago lezkirotute, ez? Bertako txarrak aldean batzu dire, besterik parik, ez dau besterik. Baina bai, holako girotxe oso berezizedeko, bat ez okotu dira okine japoniarrak eniko joku edala, ez? Bai, ez dut badagola, ez? Kultura, takit. Santzu bat hartu, baina igual ez kontrolatu, edo inkluso esatia, gustatzegat hola, ze exotikoa pentsatzegat, eta hori sartuko dut. Ez da ese puntutaraino bat nahita eta nahi barik. Gero ez durak eribadaz, kokaleku asko eta holan hartzeko ikusten da onatorri zirela, Espainiara torri zirela, eta hainbat lekutan oinarretu zirela, ez? Elizatan eta etxe zartan da holan. Ze gero beste sale batek, banien remaster moduko bat, ez? Resident Evil originalana, bere abizan eskatzen hainbat lekutako bargazkizek, barrio testurak eta berregitzeko, ez da, orduen. Hor, lan sakon bat egon zan, bai alan dabe espien guztiz azierte, ez? Gero girotxien kutsuegaz, ez dakit. Bai, ikusiko dugu. Baina nigo gogoa daukat, Hori da. Eta demoa... VR-ekin be, ostra. Demoa izango da PlayStation-erako esklusiboa o PC-erako esklusiboa? Ez dakit zehaztu bada, PlayStation-eko seguru, ze bertan iragarri dabe, baina no, seguru. Suposatxo bai, ez soinartien azken Resident Evil danak PC-erako gondide demoan. 2 bai, 2 latxe bai, eta 7 bai, ezake seguru baietz. Vale. Osando. Aurrera ingo dugu beste joku bategaz, generoz guztiz aldatuko gara, eta hau Damian zure rollokoa da. Baldur's Gate 3 ikusi dugu berriz, PC-erako iragarritza egon da espalditxik ez, baina State of Play honetan PlayStation 5-erako ere prestatzen da bizela iragarri bien, ez? Bertan etxai handizetako bat erakutsi bien, eta pertsonaia desberdinekin zelan jokatzen da, ez da? RPG mekanika horrek bueltan dizela argi dau. Ez dakit Damian zuk ezagutzen duzu lapurrete saga hau, zelako itxuri deko zuritzat? A ber, itxura oso ona dauka. Osa, hasieratik. Gero ze ladoian joku, egia esan esto probatu, badaki dagola early access ero zerbide goiztiarrean oindala 2 urtetik, ez da? Bai. Baina
esto probatu, baina badukagoa, eskua sartzeko, eta azkenian joku honetan, zerikusi, ez da, zeresan handio izango da bena izango da, nola izango dan, erabiltzeko uia, entornua nola izango dien mugimenduak, turnuak, jokoak gelditu, hori oso ondo errespetatu baldin badabe, nik uste dut itzela izango dela, grafikoki asko gustatzen jat, oso konforme. Oso itxuronadeko, bai. Izango da gehiago, mekanika horrek, azkenian dago Advanced Dungeons and Dragons bian oinarrituta, azkenian da Dungeons and Dragons, ziegak eta erantzugeak betiko joku famatuena, rolekoa. Horren bigarren bertsioan, hirugarren hasieretako bertsio batian oinarrituta, azkenean 1986ko jokua esan, Baldur's Gate, gero irten zan espansiño bat, irten zan bigarrena, beste espansiño bat, gero indabe bermodelatu inditxue, Enhanced Edition esatze jakuen honekin, mobiletarako etara dabe, eta uste Switcherako ez nago ziur, baina uste baderela, hori botatzen dutola, segia esan ez do kontrolatzen, baina Txurona daiko parezek alan dabe, bai. Eta berrirako gogua, ez dakitena da, abuztuaren 31, ez? Estreneko da, hori da, bai. Bai, gogua daukat, egia esan hori, ez dakit, sarbide goiztia herrian, ez da nahi izan, jolasterik ez dakit zenbateraino dagoen. Bai, ulertxe dut, nik uste talako joku betia dela jolastekoa, amaitzute dago nien, sarbide goiztia herrien sartzi honetan, bazteko... Gero erdian laga, eta berriro hartu, eta historia normalean izaten die, nahiko sakonak, eta saia izan. Hori da, igual, kerbal bategaz, roglai bategaz, zentsueko herri akzesak, ez, baina, holako joku baten... Bueno, kerbalekin, atera... Bai. Esa gotxu zentsuekola, jokuen mekanikan. Bai. Baina egia da, gero honek, askotan azteko jokua diela, azkenean RPG erreal bat izan da, ez? Esan da egon, mila hasiera desberdin dauzkazula, batez ere pertsonaiari dagokionean, eta asko eskatzen dago, ez? Probatuko dutola, probatuko beste modura, eta bueno, egia da hori belagatzen da bela, baina, a ber, zen moduz. Nigo gua, kristona daukat. A ber, gero, bai ala bai erosi hor bazu, igual oin, komenezaizu erostea, merkau ateatzeatik. Hori bai. Baina ez da uste oso merke dagoanik, hori izakit, hartu izango, pentsatzen dut. Normalien bai etzen dabe hori, ez da early accesen, merketxo jarri, eta gero ja behin kaleratzen da nien, presizo egon, ez? Hori nahiko ikoa izaten da. Egia esan, 3 urte egotia early accesen besta normalena, ez? Bueno, depende ze fasetan atala da ben bai, ez da? Bai, estiloa gaitik, esan dut. Karo, garatuko zeben motore guztia, eta falta joakoena da historia, ez? Pentsatzen dut, ero estenariak eta hori dana garatzea. Azkenengo retokiak eta zepartxe batean, eskenik ikusten dut Baldur's Gate Steamen 60 eurotan. Ostras. Karo, handen dut. Zenba balioko dago, originalak. Ejemplo okerra badaude, Tarkov Early Accessean, beta mouan da maxki, 6-7 urte, oraindik ez dago fetxa definitiborik ateatzeko, eta kostatzen da asko, Zena, 60 euro igual kostatuko da, bazia. Bai, hor gartu du ja bere hostiez, eta hor geratu da early access konstante baten, da besteri parik. Baina oso berezia jolaza, Bai. Baina bai. Besteri parik, Baldur's Gate atxien itxiko dugu, eta Capcomen beste jokure saltingo dugu, momentu baten. Street Fighter 6 erakutsi ben barriro, 3 borrokalari berri agertutez, 2 mitikoa ere betikoak, Zangief eta Kami, eta barri betera kutsi behen behai, Lili, esan behar dut hori beti komentu dugu, ez da, erratzaioan, Street Fighteren 6. Atal honek kreston itxuri dekola, grafikoki pasada bada, mekanika piloa sartu da bezala ikusten da, eta hori ez da, borroka jokuen zalientzat oso erakargarri zemoten dugu. Eta besteri barik, PlayStation 5erako ongo da, PlayStation 4erako bebai, Xbox Series eta PC, eta hau azkenin, ekainak 2 estreniko da. Orduen gogotxu nahiko, hau ikusteko. Aurkeztu ikusten jolaz, esan tamien. Ez nire ez oso borroka jokuen... Ez salea, bai, gustatzen jat, baina naiz asko ibili. Eta egia esan honen zain nago. Entzun dut, hain ondo berbetan jokuen iburuz. Dokatela gogua ikusteko benetan, Eta, jode, igual probatzeko. Kurioso da, jokue iragarri bienien hor filtrazio potente bat egon zen borrokalari guztizak agartzen ziren, ilustrazioak eta bar. Eta lan dabe, trailer barri beteltzen da nien, kosatzeko da ikusti borrokalari honek joku barruen, Orduen,
ez dut uste galtzen urten dizinik, beste joku askotan bai pasetan da, borroka jokuetan, ikustezu plantel osoa da inozu, ja, besteko tiluzikin joku urten arte ez, baina Street Fightera ez dago pasetan, benetan oso ondo enge dau, eta merezi du bitan ikusti espetakulo bat azkenien. Gameplaya be oso polita. Leheno esaten ditzena da, kuriosoa da, jolas guztiak eragutzi aipatu ditugunak, gertu aterako dituztela. Denboraz esan, Taskerrak. Batzutan ja falta mota den da, azken aditzen ez dugu kinoran estrenaldi oso potenterik, orduen, Hogwarts Legacy talakoren bat edo beste bai, baina ez dago, ez? Esan behar da, Baldur's Gate, abuztuaren 31 zelako fetxa txarra. Benetan. Uda maieran, hori udasi eran estrenbidea, hori da, en fin. Bale, aurrera ingo dugu, zuzeneko izar handizetako bat Suicide Squad, Kill the Justice League izen zen, aurretik iragarri bien ja hainbat minutu eskainiko etzesela, eta horan nibel ziren ez, bitraler erakutsi biezan, alde batetik gameplay jokagarretasun ikusi genduen, lehen aldiz esango dugu, interfazi gazeta dana lehen aldiz izan ikusten gendune, eta aparte garatzaileek jokuri buruzko zetasunek emoten egon ziren ez. Ja, esagutzen dugu moduen Rocksteady Studiosen joku barriz da, hau da Batman Arkham saga osoa eman estudio barrinena, eta bera Suicide Squad hau bai izango da jarraipena, ez Batman horrena. Azken dugu jokua maitxu gozteko, historiz izango da, baina beste protagonista batzukaz, ez? Ja, Batman astu, Harley Quinn, Deathshot, Captain Boomerang eta King Shark, ja, ezagutuko dozu seguruenik filmetatik edo telesaietik, eurek izango dire protagonistak. Eta proposatzen dabena da, kooperatibo bat, aksinozkoa, ez, batez tiroka, saltoka, egaz, hor, gameplayen ikusten da, mugikortasunek garrantzi handizeko dabela, protagonista bakoitzak bere abilezi ekuiko deuz ez. Orduan, egiz izan, nahiko txirona deko, egiz da apur bete moten dabela puntxe falte jakola, ez da, injerra falte jakola, tiroak eta saltoka saiesten bestie, baina oso kaotikoa moten deu, oso ondo enge da, hori bai, baina kaos handiz emoten dugu jokuek, eta ez dakitzik ero zelen urtengo da menetan. Apurre penimot ez da, Batman danak eukitzen bien itxura hona gazazikeratik, honek ez tozte horren beste da ditzen, igual Batman ez talako bai, baina zoze falteiako. Denbora asko da Batman bat ez dutelatea, Honi honez. Atara bien Gotham Knights, ez tala Batman egaz ez, baina Robin, Nightwing, Batgirl eta bestik ez dala ez. Bai, esan oso ondo urten, orduan alboratu ingo dugu, astu ingo gara berataz, eta... Hori bai, Suicide Squad honek, eukiko dabena da, ordainpeko eduki pilloa, komente genduen aurreko saioren baten. Zentsu horretan oso itxura txarreko, zenbaki pilloa ikusko dugu, itxura pilloa, arma pilloa, pertsonai parrizek etxuko da bezala aipatu da bai garatzaileek. Orduen, argi dago, joku guztearren, azikeretik erosten badozun, gero eduki segaitzik ordaintzitokiko datzu. €60 edo gehiago, eta ero baina edo. Bai. Penida ez, ikusten da, garatzei gogozin da bela, horre erakusten da bezenan ez, detailetxuek eta oso ondo enge dauz, oso zainute dago dana, baina ez dakitz gero mai ematen duko da ben, mekanik aldetik ez. Maiatzeko gotaz izen ikusko dugu, PlayStation bostien, Xbox Series X eta PC-en. Ondo. Holan joku garrantzitsuekaz edo, bentset esanguratsuenetkaz bukatzeko PlayStation VR biko, hau da, errealitate virtualerako 5 joku barri erakutsi bizan. Batzuk ez dire guztiz barrizek, zebeste plataforma batzutan kalatu direia, baina PlayStationen kasuen, lehenengo bidarra zingo da bertan ikusko duguzenak ez. Dire The Foglands, Green Hell, Synapse, Journey to Foundation eta Before You Rise. Lehenengo laurek 2023 estrenko dire, oineko ez da bezehaztu noz, baina azkena martxoaren 10. Azken hau da benetan politzena, nabarmenena, ja estimerako estren izan oin deporatxu bet, eta BAFTA saritze dana jaso deu. Eolako histori narratiba sakondun histori be konteko deu ez, eta nahiko itxura politzideko. Nik iran ezagutzen, edo bentsete erdiaztu dukiot, eta oso itxura politzideko. Zan gero, ez? VR falta zeitze jola PlayStationen jolas batzuk izatea hartzeko. Momentuz jolas txikiaria, baina, gutxenez katalogoa osatuko dute. Bai, faltea hori, Sony jartzi bere joku gertaten VR-erako azkenien. Ze bai, eskatzen da Capcom moduko bat eukitzi, Resident Evilek eruten VR-era eta holan, baina
beste handiren bat faltea, eta kasu honetan handi ze usteot, bera atxekoa izin berko zela, PlayStation bera. Bai, horra duz. Eta bueno, bukatzeko State of Play-egaz, beste jokuren bat edo beste erakutsi bai, hainbat egon dire, baina holan labur biltziarren, Naruton joku barriz erakutsi bien, ez da izango guztiz barrize, bilduma bat da. Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections deitzen da, eta bueno, da CyberConnect Big, ja, oin aspaldi atarabi izan borroka jokuen bildumi, ez? Ez da gongo beretxasun handirik, bi pertsonai iragarri dabez, Indra eta Sura, hor mangi jarretzen duzun ezagutuko duzu ez. Baina bestela, remaster moduko bilduma bat izango besterik parik, ez? Azken aipatuko dugune, Humanity deitzen da, oso itxura ona dekon puzzle joku txiki bada, olako Lemmings antzeko, ez? Girotxegaz, bertan izango gara txakurbet, gizakizek gidatu birko dauzenak olako puzzle simpletxuek betetzen, ez? Neko itxura politxolako estetika minimalistegaz eta jarraitzeko modukoa. Ondo. Bueno, igual pasatzen gara urrengo albistera, Sony alde baten uzten deu, Sony State of the Play-a. Eta bueno, Nintendora goaz, bereziki Pokemon Companyra, ze otsailean 27 da Pokemonen eguna deitzen dena. Ze azken finean 1996ko gezkiz bana egun horretan aterazan aterazian lehenengo Pokemonak. Eta, bueno, aurten Pokemon Presents bat egin dute, pixkat erakusteko zertan nahi dian lanean. Jendeak esperantza minimoa zaukan, gaina ez dakit aurreko irratzean ez genuen aipatu Pokemon Rojoren remaster bat edo... Zer kanto gazo, zer zer ikusi degona, ez? Ez da ala izan, zoritxarrez. Baina, bueno, pixkat erakutsi ditugunak, lehenengo garrantzitsuena nire ustez aurkeztutena izan da Pokemon Scarlet eta Violetentzat bi DLC, espantzio aurkeztuko dituzte, izena una 0 areako altxor eskutua. Eta bizatitan etorriko da, lehenengoa izan du The Teal Mask, udazkenean etorriko da, ez dute fetxa esakturik eman, baina udazkena aipatu dute. Eta udako jaialdi japoniarretan oinarritzen da Noroteo izeneko eskualde berri baten. Eta hemen pixkat arraro irutzen zaigu ze Scarlet eta Violeten saltzen duzu Pangea mundu hori, dala Iberiar penintzulan oinarrituta da ona, eta derrepente zartzezu Japoniako uda. Hortaz, bai. Ez dut oso ondo ulertzen nola lortze zeatik egin duten konexio hori derrepente Japonekin. Egin bat zuten Europako beste punturen batekin, edo, bueno, gutxinez, Iberiar penintzulan, ez dakit, uarten batzukin. Bai, ez da, azkenin ganera, aipatzen dana da, hori ez da, zure akademi ikastetxe horretatik, txango baten zoazela, orduen, ez dakit zentxue badekon, ez? Pokemonen mundu ez dakik uselako da, baina ez dakik zentxue badekon benetan. Olako aldakete horrek, ez? Munduko antipodata zoaz, eskurtzu. Bueno. Hora, argi dago ikastetxe hori horretan diru dagoela, baina ez dakit horren beste. Eta, bueno, Ogerpon izeneko legendarioa aurkeztu zuten, eta hori izango litzakela lehenengo DLC-a o lehenengo zati izango litzakena, bigarrena neguan aterako litzateke. Horrela esan dutenean segurazki 2008 irutze zait izango bala, itxura guztia dauka. Eta Terapagos dordoka legendarioa erakutsi dute bagarrik. Gehiago ez dute zer esan. Eta, bueno, egingo dutena bai DLC hauek aprobetxatuz, aurreko generazioetako 250 Pokemon ekarreko dituzte. Eta... Zeran aprobetzea bezan, DLC-ek Pokemon sarrak hor kanpoan izteko, da gero gehitzen jutuko apurka-apurke... hori beti egiten dute. Bai. Eta gainera, ekartze dituzte 250 horretatik, batzuk esklusioki Scarletera eta besteak esklusioki Violetera jendeei zein arazteatik. Baina, bueno, Pokemon Kompania bakigu zer da. Eta bi Pokemon paradogiko bereziak aterako dituzte, bada Walking Wake, pixkat antza dauka zeana. Bai, bereze Suikunen... Suikunen antza dauka,
baina olako berezitxoa da. Eta ero bestea Iron Leaf izena du, Pokemon hori izena aztu zait, baina baita Birizion edo lako... Ba, hori da legendarioa, Berizion. Eta, bueno, ba horiek atera dituztela, ez dakit. Horrek, penien mostez, azkenien, hori, Pokemon Paradox honen kontu da, olako, existitzen ez direken Pokemonak sartzen da bezala, ez? Espaz izan da denboran galdut, ez dakiz zer. Orduen Suicune eta Birizion honen beste bertzino batzu bizela esango dugu, ez? Bai. Eta aspaldi erakutsi bizan olako bozeto batzuk, zelako itxuri eukiko bien eta Suikunena, bera, oso ondo gote zan, ze zan Suikun ziren, Suikun entei eta Raiko, olako naste baten. Hori da, irutxagur legendarioak. Eta oin hartu dabe Suikun bat, olako Velociraptor, T-Rex, antzeko roi bat, nire oso itxuzizetxeat. Ba, ezke dragoi tipoa jarri diote, orduan pixkat zu izan zuen bezala, ez? Velociraptor, o estilo horta, dragoi bat, dragoia. Dinosauru baten itxura hori eman diote. Eta bestea, Birizion, ba, ez da git, ia... Da bardine, baina robotiko... Hori robotiko estilora, oso antzerakoa da, orduan. Ez da git, gauza raroak eitit. Baina, bueno, ja sartu daituzte, ba, bueno, gauza gehiago hori daude dela. Eta ero, bueno, gauza arraroak aziziona ateatzen. Lehenengoa, Pokemon Sleep. Eta ez da jolas bat, baizik eta da, lander zuzendu, geizkio animamil, baina da aplikazio bat zure loiteko oiturak monitorizatzen dituena. Baina Pokemonen oinarrituta dagona. Hori ze da. Da, ba, bueno, hainbat aplikazio ezagutzen dugu zia mugiko horretarako, ez? Kusa barren jitzen da benak. Baina hangoan da, Pokemonen itxura hori emon da, ez? Nahiko pitxize, baina eski benetan, olako gauza bat erakusti, olako arkezpen baten, da, oi oma, eureri bakarrik aiak ikurri du, Hau ez dakit, da, hardware esklusiboa askatuko du, edo Android, porque... Guztot bizontxako dara, nau seguru untzen momentuen, baina Android zen iOS-erako izango dara, uste dut. Ezke, gainera hardware esklusiboa askatu azun, ja izango zen, dezpiporre. Eske, benetan. Osa, erakutsi da belako, bai, ez da, bideo labur pentsu bet, eduki, zabogarri sekaz, baina ez dago ezer interesgarri, vale, Pokemonena da, politxe da, listo, ez dago esterik. Hori fanserviza da, jendeak erosi ezan, aprobetxatuz. Eta, bueno, Netflixen, bueno, dana telesail bat atera berdan, ez, jolas guztiatik, moda hori da honez, ba, Pokemon Concierge izeneko telesail bat atera dute Netflixerako, stop motion teknika erabilita, eta, bueno, ikusi horkoa ze ateratzen dan. Itxura politzeko la moten dugu, baina ez. Pixkat igual urrutiratzen da Pokemon klasikoa izan denetik, ez? Asketxupen... Bueno, bera behia alboratu dabe, irabazi ban bere legi ez, eta on ja antzadanez ez da izango barriro protagonistia. Besta izango dala, baino. Bai, beste aro batera pasatan gara Pokemonen telesaien inguruan, bai. Baina, bueno, beira, ateratzen dute eta gustoko dulantzat, hor da ukiko du ikusteko Netflixen, eta etzeona gustatzen, ba, kalterik ez du egiten. Eta ero ja amaitzeko, egunerak eta atzuk anontziatu zituzten, Pokemon Go-rako, aluzinatzetena hendi martxan zeitzia, baina seguru nao dirua bastante irazten jarraituko dutela. Pokemon Unite ere bai, Pokemonen MOBA, hau da League of Legendsen da estiloko jolaserako, gero Café Remix jolaserako baitare, eta Pokemon Master X, EX. Eta albiste txar batekin amaitu zen, guzti hau, eta da Nintendok esan dula 2008ko irura ez dela jungo. Ez duelako bere planekin bat egiten, eskusa hori jarri du, nik uste ez daukatelako gauza askorik eragusteko. Baina, bueno. Ba, seguru, nik, bai. Ez dakit, azkenean direkt bat eitzeko, ez duzu biarra etxakian dirik, ez? Indi batu ezkero eta jokuren bat edo beste. Baina bai, lehen bigara komentan, ez? Aio hasi horretik, ia Switchen oinordekoan zain bagauzen eta horretarako jokuek presetan badabizen edo ez, ia horregatxik badan. Auskalo, ja ordue bai bada, ez? Oinordeko bat edo bigarren kontsola bat eukitzeko, orduen zentxuedeko hori pentsetiek, baina ia esaten da bizan. Baina, bueno, Nintendo da gauza raroak iteitu, beraz. Bai. Edo zer gauza. Bueno, hori berotua. Pokemonekin eta.
Beti. Ondo. Eski bat buenaik ez dut egiten. Bueno, bat ona ipatuta, Aritz, hemen Miyazaki Hidetaka jaunaren memeak ikusten hasi zatenak hori Twitter herrian eta bai gaur albiste potente batekin ez, hasi dugu, bueno, eguna, o bentsat goiz erdia, eta izan ere, badator, ez, urrezko zuaitzaren itzala, edo Shadow of the Earth Tree, ez? Ero bestela la sombra del árbol áureo izango da, ezta? Eta horren izena daukan DLC bat, dator Elden Ring maixulanera, urte hurrena bete dau, eta, bueno, urte hurrena ospatzeko, etara biak da bela, ez? Igarkizun iragarri hau indabe, eta, bueno, jode, danak soratziaz, ez? Karo, baseuan DLC hori koliseuana, PvP, burrukena, bale, baina, bueno, askok nahi ginoan esan, historiarekin zer ikusia zeukan, espansin hori, ez? Eta, bueno, iritsi dela ematen dau, baina izena eta irudi bat daukagu bakarrik. Ordan, irudi ederra, ez? Sortxikan atada be, kiston detaiekaz, oso politxe da, hori bai. Baina, karo, zezaten dauzku horrek, jendia jasi da kiston espekulazioak egiten, ez? Irudian zer ikusten dan, eta zer ez, eta bai, kuriosua da, txukuna da, eta lehenik eta behin ikusten da olako zelai bat, ez? Gari zelai handi bat bezala, ez laulaua, olako ruinero ondakin batzukin, invokazio fantasman tipikuekin, ez? Elden Ringekoak, torrentera, torrente bere, bueno, Elden Ringeko saldi aker hori, eta bai, gainean dabela emakume iori bat, ezta? Eta, karo, emakume iori bat, bazen izan leike, jazten za danok espekulatzen, ikusten da baita zuaitza, urrezko zuaitz hori, arbolaure hori, ikusten da guztiz ustelduta bezala, bueno, ustelduta bentsat ostorik etxako ikusten, eta ikusten da odoletan egongo basan bezala, ez? Zerbait ateratzen nahi zaio. Bai, erretxina o euskalo, baina zehose, barrutik irtetzeko, zehose urre kolorekoa. Hola, erortzen. Eta ikusten da hola urrunean. Olako laino batekin, eta iluntasun handia. Orduan, bueno, honek zer ekartzen dozku gogora, izan lehikela, Elden Ring aurretik, gero gertatutako gauza bat, ze Elden Ring ikusten garen bitartean, ez dugu hola ikusten, zuaitza. Eta ez noia zer gehiago izatera. Entzule gondo ez da gizute, Damian, ze ekilibro egiten nahi dan, spoilerrik ezartzeko. Bueno, jolastu da bena jakingo dau, eta bestiak ez. Alde batetik ez da resa, baina bestetik baize egiz izan, ez dakigu sekrestori buruz. Bai, karo. Ze dauka honek spoilerrarekiko? Asertatzen mozu txiripa izan dela, eta esposura asertatzen, ez da spoiler. Orduan, hori askotan, pelikuletan. Spoiler bat jakin bari benetan, espekulazio bat izan da, ez da spoilerra. Si Juan Bias asinera ikusi, eta esan, hostia, basan, ero ez zan. Orduan, benetan gogua badukaz ikusteko. Hau da pizkat iguala, eskenean irudi badukogu, baina, hori, ez dakigu oso ondo zein izango den emakume hori, ere espekulazio batzuk, ez dakite gehiago esatia nahi duzuen. Nik igual ez. Ni hasi naztopera ikusten da irakurtzen gozak, Ja, bizi geratuko naz. Neri igual ez jatasko importa, irakurtzea eta izatea, bueno, a ver. Baina, bueno, bada espada. Eta hori, ez txarrena, ez da bela demon argitaratze datarik, eta honek egiten da bena da baita erakutsi zelako potentzia daukan Elden Ringek, ez? Batez ere izateko dan moduko joku bat, ez? Souls-like bat, ez da joku bat mundu guztiarentzat, hasiera baten, gero igual ematen dau baietz, 20 milioi ale baino gehiago saldu ditu jokuak, eta gainera jendia jolastu egiten dau. Oin ez daukat azkenengo estadistika, baina uste dute euneko 50 inguruan, zegoela, pasatze zegoen jendia, o igual flipa hoi naiz. Gero zian da Soulsak, igual. Da Soulsak izango zian horrek. Baina bastante altua zan, esan izatena, jode. Benetan, olako saia izateko joku bat, ez? Zela leike jendiak pasatzia. Benetan, eta, joder, azkenien, egiz da igual pase barik, bai emotetxula askatasun hori,
Eta jente asko, eta nagusi asko hilda bezala aldatetik bestera, ez? Zasan gutxut, ez da euneko hogeiak pasatu dago, Lander. 20 milioitik, euneko hogeiak, 5 milioi pertsonak, hori da. Eta, kontu dut nik lehenengo partidan 100 piku ordu sartu dut ezela. Egize da, jente asko, hori ez da bezala, bigarren mailako misioak eta lakoak egingo, eta, igual, 50 bat ordu duten pasetakiko da, baina ezkeran dabe, asko da hori, Bai. Baina, esatu dut, isa bukaerako bosak eta ikusten nabil estadistikekin, eta euneko 40 inditzu, jendia igual, bukaera era igual ez da enbeste, baina benetan, 40 eta 50 inguruan, benetan dago jende pilo bat oso urrin iritsi dana, oso urrin. Gigante de fuego, Lander, 40 lau, euneko 40 lau. Bai, hain gutxi iritsi. Eta asko da, Bai. Bueno, segun, claro, Landerrek esan da, bena, joaten basa zuzenean horra, ez da asko, baina adibidez ni xa bukara aldera llegau nintzen, horra. Ez da asko, baina igual bai, Bai, iritsin behaz, bai, bai, buelta mone bazelez, ez da giz kalkuletan zenba denpora birko zen duen horra jotzeko, baina... Hori pertsonalki, ez? Claro. Bai. Bai, benetan nabarmentzeko, 20 milioi ala ipatu duguz, baina esan behar dabe bai, ize dela Dark Souls saga osoak saldu danan beste, Zastakeri beda Elden Ring honegaz ibiltzi holan. Orduen, bai, azkeni lortu du Fromek arrakasta hori, izen da ordue, euroko joku ondo saldu da benarren, ez dire PlayStationen edo Nintendon handizen parera heltzen, benetan merezi da benarren. Eta gogo asko, DLC hau honetara jolasteko, eskara sartuko, historia aldetik, baina nik uste ikutuko dauzen gauzak dizela, justo nik nahi nebazenak eta jente gehizenak jarraitzi gure bana, orduen oso ondo itxu alde horretik. Analizia, galdera txikian nahi zuetan, igual luze juten da, baina bueno, analizia iten deunean, nik bukatzetenean jolasa, itzen godeu, baina nabari izan dezute, jendeak esatzen da, George R.R. Martin, ikutu hori antzeman dezute beste Dark Soulsetatik? O irutu zaizue antzekoa izan dula? A ver, es que da, antzekoa, baina bastante diferentia. Orduan ez dakizu diferentzia horrek ze puntutaraino, sartu dauen Martinek, azkenian historia bada enrebesagoa, nire ustez badago traizio asko, familia artean, beste Dark Soulsak ez dakit simpliagoa, baina baizien askoz fakzino zehatza. Hori da, bakotxa bere aldetik jute zala, eta listo, hemen, eta nadu lotute, eta... Nahaztu askoz handiagoa zeban, nahazketa handiagoa zeban. Oin, hori, pertsona bat zeban jolasten, ez dakizen bat bandatara, bukaeran ikusten da ez dakiz zeinekin zebilela, osea, hori badauka, eta hori bestiak ez zeuken. Bestian zan, doia Artorias dago honen alde, gero aldatzen dago handoz, bale, baina... Ez dakit nola esan, oso garbia bezala da, oso banatuta dago. Eta hemen bazegoan lio gehiago. Eta hemen bazten batzaren ikusten ja, igual jokuen bertan sakonduratzen, baina gero ja loreko kontuetan sakondute, igual bai egertzen da apurretikutu hori, ez? Ez da horren nabarmena, gehiago nabari da Fromen joku edala, besterik parik. Baina bai, igual zezortzu bai. Adando hori, beti pastetan dena joku honekaz, emoten dabela historizek igual estekola horren beste edo, kote da, mila pertsonari dauz, bagoetzat testu ingurutxu gaz, baina gero bai, ez da zen ninja sakontzen lore aldetik eta bideak ikusten dizu, ostras. Gero aurkitzen zunean YouTubeen bideoa lorea esplikatzen 5 ordukoa da. Eta hor bai, ondo. 5 ordu eta igual da lorea ez dakiz zeinena. Pertsonea bakarrena hori da. Justo horretan ibilgara kuadriako batzuk hastian, osak, bai, ondo daki hori. Asko netarako. Elden Ring hori, dala azkenian igual, lorera sartu barik, objektu guztiak irakurtzen eta hasi barik, onduen irakurtzen dan, onduen ulertzen dan Freneko jokua. Obentza Souls-like jokua, izaleike. Hori komentatzen da. Bai. Nik uste horrekoren historizi bai, gero detaile asko igual ez duzu ulertuko edo alboratingo dire, baina histori horrekoren ikizango neke baietz. Bai, detaileak, pertsonai zehatzak, eta holako gauza pila galduko dozu, baina esatea, bentsat enteratu nez gutxo bera, zer nasan. Ez que beste jokuetan ez da gertatzen. Hori da, bai. Eta horrega, txiko, asko honegaz jarraitxiko, eta ia, no se argitaratzen da ben. Esan behar da, gauza raro baten da bela, ze urte hurrena bera ustot larun baten zela, otxaiako gota bost, okerspan hauen. Eta mundu guztiak gozan itxagoten hor, iragarpenen batera edo bestera, eta derrepente gaur goizien, erabaki da, otxaiak 28, iragartzera ez dakize gaitxik, Japoniarran kontuek ez.
Bai, hori izan dugun, esteko argitaratze datarik, eta aldaizen, edo jaiz edan apres dagoela, edo beste urte bete itxaren berko berez. Euskala, honek, ez dakizu Ja. tekien tamaino ganera... Ja, eske hori, ze tamaino ateratzen dute. Bai. Normalien, Fromen DLCik nahiko potentik izin hori dire. Dark Soulsenak, Dark Souls bikoak bai adibidez. Bikoak espektakularra dian ere ustez. Hiru erdi txiki dizela esango dugu, baina bakotxa benetan oso potentia gero, orduen, ez dakit, Elden Ring egatxik ez dakiz espero. Baina Dark Souls biko hiru DLC-a juntatuta igual jolas osoa enbete... Hori bai, hori zelantzari barik. Bazke hori, emoten nobazek eran badala gune barri bete eta listo, baina, gero eduki pila eki, Eta hirugarreneko atara ez to jolastu, baina barriña dela uste, baina eduki nahiko txudekiela eta potente dizela. Orduen, ja Elden Ring, beste maila batera erunda bela orokorrien Dark Soulsen formatu ez, eske auskalo DLC hau zer. Bai, tokatzen zaio ondia izatea. A ver, hori da hype atzea pixka, Ibetxe bedote, ja, irudi betetara eta State of Play edo Pokemon presentetana, baina gehiago lortu da, bai. Bai. Ez gainera, bueno, baina jakinda zela dienera, bai. Ze irudi horretan jarri daben, eser ez da izango kasualidadia, deskuidatzen baldin basa invokazio horre zehose desartia nahiko dabe, egongo da hori eskutuan ez dakize, eske. Bai, hori zibera, spoilerren sartu bari, bai, hori pasata esan lehenengo trailerra gaz, osake, bai, egongo dire gero guztatzu ekor. Hori da. Bueno, edukira pasatzen gea, analizira? Aurrera. Ale ba. Analizia. Analizize barik, bideojoku berezi batzun inguruko erreportaji preste dugu ingoan. Ze, bueno, maite dudazan bideojokutara, behin da barriro jokatzeko, oitxuru edekot nik behitxet, ez? The Legend of Zelda, Resident Evil epatu dugu zenak, ez? Metroid eta beste hain bat, saga zagunetako... Oitxura eta denbora, Lander. Eta denbora, bai. Bueno, gero denbori... Gero eta gutxiago, ez? Bai, ez dakitze txartora bilitze edo ez, baina horri biltzen az, ez? Ez, baina, hor trukua da, lehenengo aldiz pila bat hartatzen dozu, eta gero urrengoak asko zaskera. Bai, hori holanda. Adibidez, Metroid epatu dut, ez? Nik Metroid Fusion lehenengo bider zenbat ordu, egon nintzen jolasten, eta oin bi orduten pasata dekot adibidez, ez? Dark Souls bera ere. Dark Souls bera. Bueno, horretan ja... Izuarri zaizu eta gero esatezu. Asko, Bai. Baina hori ez, azken finen, komentu dugune, ja, hainbat titulu horretatik, ize buruzteko tesla, ez? Ezagutzen dodaz. Baina hori, hartu biherreko biderik onena zein da, historizen egituri bezagutxo gitxe gora bera, objetu garrantzitsu egin dauzen, ez? Ez dut esango, jokuotan speedrunek etxeko gaina zenik, ze, enaz horren ona. Baina, bentsete, galdu barik ibiltzeko, gaitzesun hori badekot, ez? Bagiz izan, Ocarina of Time, Metroid Prime edo Hollow Knight, maizulana diren niretzat, eta ez neban nize zer aldatuko joku horretan, ez? Alan dabe, hainbatetan, bideojokutan berretxasunen bat edo beste, ikusti, eskertuko neban. Gatza eta piperra emon aldotzan, saugarriren bat edo beste, igual, zailtasun maila barri zen bat, sekretu ez ezagunen bat, edo amaiera barri bet igual, ez da olako guzatxuek. Zori-zorez, badire, holan petxetan daben zaliek, eta ez hori bakarrik, programazio lanetan be, trebiek dizenak, ez? Eta azkerrak, horriek abiatuteko proiektuekin, geroz eta arrunt haue da, bideojoku klasikoak eraldatzen da bezan proiektuek edo lanak ikusti, ez? Oin irratzaio, aspaldi komente gendun, ez? Komunidadiek sortu da bezan kode irekiko obra barrizek, hobetu da bezan bideojokuek, edo ja kaleratuta bezan lanetatik abiatu dizen mod independentiek, ez? Counter-Strike eta alakoak Dota eta alakoak ebatu dugu, ez? Alan dabe, sortutako proiektuen artien beste mota bateko proiektu edo bai, ez da? Nintendo, PlayStationen edo beste Indie Studiosen obrak buruz ezagutzen dugu hori, zuzendatu dauzen randomizer eraldaketak, ez? Nabarmentuko dugu oingoan. Zer da randomizer honek proposatzen dabena? Jokuen mekanikak edo oinarrizek, betxete funtsesko oinarrizek aldatu barik, bertako elementuek hausastrukatzi, ez? Hau da, objetu nagusizek lekuz aldatuta egon aldire, buruzagezek edonun agartu leikez, eta halako zorakerizek, ez? Kasurik eronetan, bi joku batzeko aukeri edau eta dana, gero aipatuko dugu batzuk, kriston zorakerizek sortute, ez? Oso proiektu interesgarri dauz, randomizaren artien, eta niri benetan pilo erakartzen doztiela. Bai, nahi bai.
Ez, neko gauza bitxize da, azkenien. Batez guzti gate, ni jolastu baino, jentiri jolasten ikusti, hori da... Ez que hori izan behar dutun. Jolasgarria da. Claro, nik esan dut. batzutan jolasgarria da. Hostia, Porque ba, ez dakite, Bai. zenbait Esan, jolasetan saltasun puntua jartzen diote, igual ja galdu duenak jolas original. Hori da. Ez que, karo, ez dakite, Hollow Knight eta niri niko txaiak egite jat. Bai, Eta, nik uste- segun ze txai ipintzen dutzuen leku baten, hori bai, baina... neurtuta dago. Hori, oin komenteko dugu, ez? Randomizerrik onenak emoten dutxun onena da, aukerak, ez? Aldozuz, etxaidanak aldatuz, leku aldatuz adibidez, eta aldozu tope buruzagi nagusiren bat azikeran. Edo, horraino heldu barik, besterik barik objektu garrantzitsuen leku aldatzi, ez? Eta orduan beste bide batzuk hartu birko duzu, edo joku beste modu batera petxe birko duzu. Egize da, eskatzen dutxule oinarrizko joku ondo sagutxi, ez? Gero, beretan disfrutu gure da igual. Baina, ondo dau ez, zailtasun maila hori kudeatu alizetie bezkartzen da. Ba, bueno, guazen lehenengo asagutxera neba duzuen, Ocarina of Time aipatu dut, eta zelan ez zeldan jokurik ezagunenetarikoa izen da, historiko jokurik honetarikoa ez, beti bigara honen ikunen berroetan, ba, randomizer mordoa deko ez, bai zelda orokorrie, zelda dana deki ez, baina Ocarinak ondino gehiago ez. Honen asegurunik, ba, zai honetaren bat biderez aipatu dugun, Ship of Harkinian porta da, portau PC-erako, Windows, Linux, MacOS, Switcherako dago bai, Wii U-erako bai, okarrespan hauen, hainbat gaiutarako portaile dekia. Eta, bueno, honek abidatzen dugu joku originalera gaiu honetan natiboki jolastia, eta alan dabe, doaz gehitzen, egizizan, azkeneko eguneraketetan batez be, randomizerran elementu gehitzu da bez, ba, aukera sorta mordoa gehitzute, ez? Zailtasun maila hori aldatuta aipatu dugune. Gehien bat eskantzitan bena da, objetuek toki aldatzeko aukeria, geuse piloa aldeko dire mogidu, ba, adibidez, objetu normalak ez, igual sartuko gara lehenengo templure, eta ikus biherrien deku eskutu edalako zuzer, ba, igual, joku amaierako objeturen bat edo beste agertu alda ez. Karo, zer da hemen pasatzen dana? Igual ezingo dugule aurrerain templu horretan, baina emango dozku bidie beste nondora altzeko. Ba, imagine, lehenengo gela altxor nagusi zen, aldugu tope igual Okarinie eta abesti bet leku aldatzeko beste leku batera. Eta orduen ja hor jokuen egitura orokorra guztiz aldatzen hasten da, beste bide bat tope bihurtzuz ez, dana zoratzen hasten da. Eta hor ja Google petxetan hasi bergara ez. Egize da honek, Ship of Harkinian portonen baliabiderik onena dala igual, aztarnak edo jarraibidiek lortzeko aukerie. Horretarako, seika arrizek teko guz, ez? Joku originalien ordu esaten dutxuen, edo maskara berezi bategaz aztarnak emoten bizan bebai, baina randomizerran duzu jarri leku aldatute dauzen objektu horreri buruzko informazio moti, ez? Ba, adibidez, altxo bota, hor jarraibidetxu bete, ez dakize boomerang, edo ez dakize espata, dau ez dakize lakuten, holan. Zuk aldozu neurtu ez, maila hori, ba igual, edo esati zuzenien objektu bakotxan nun dauen, leku zehatzen, ze leku zehatzetan dauen, edo, ez dakiz zertarako balizo da ben objektu bat, egongo da, bero asko etxen daben leku baten, adibidez, ez, hori neurtzeko aukeri dago. Orduen, oso ondo dago, ez, aparte deke, zuk zanai badozun alduz erabili, zeik arrizek zu eurein esoaz, espati egaz jota hori izaten dutxu, edo ez tekuzuzetan erabili eta ja zure konture ibili, ez? Hori, beste barik, aukera pila moten da bez, eta zorakeri be da. Gu, uda honetan ebilginen, kuadriakoak honetara jolasten, nahiko txupase gendun, eta aipatu dugu zen, aztarna sistema honegaz, posibile da, ez aurrera etxi eta asko eskartzen da, pila eskartzen da. Bai, egin dule hori, txarrak leku zadatu barik, nahiko simple jarritxe ez, purruet besterik barik. Kusa komplike, baina zoratu barik, eta oso ondo. Ez da, bezala, jorku originala jakin ibilita eta más o menos jakin behar dezu, ze bestela ataskatuta gehatzea oso horreza izango da, ez? Bai, eta batzutan, ez bueno, zuzan jute randomizerra aldapase betiko atasketa geratzea, ez? Ez que neri horrek ematen doztala bildurri. Ja. Bai, jokuna da, bera adibidez, Hollow Knight batu dugu lehen, ez da, honek badaiko randomizerrak, eta uste toineko beta bertxinion dago lez, aukera dauzela atasketa geratzeko ez besterik pari, igual,
ezin dozu lortu objektu bet, eurrera itzeko, eta hor geratzen zara besterik barik. Bai, egon biagela restrikzio batzuk, ez? Ez gertatzeko hori. Horize da, bai. Eta batzutan zain jute dau, eta egizan kriston lana daroa horrek, baina beti ez da pasetan. Adibidez, momentuz, hau asko pasetan da proiektu barri baten, dala Ocarina eta Majora's Mask, hau da, Nintendo 64ko bi zeldak, batzen dauzen proiektu barri zen. Zorakeri beda, da randomizerra ez, baina joku bat izin berrin, bi joku. Zelan banatzen dire bi jokuek, hausasko bat izen ate batzutan edo gune batzutatik pasetarakoan, Ocarinatik Majorara salteko duzu. Eta orduen, aldozuz lortu bi jokuteko objektuek, bi jokuetan, klaro, Majorako zozer lortzen bodozun, Okarinan jolasten zauzela, ezingo duzu erabili beste jokure pasearte. Orduen, ja baineko motetxo beste geruza bat, ez da? Ja, bi joku ezagutu bizuz, jakin nun dauen gauza leku bakotxa, objekturen bakotxa, altxor bat, hor buruen euki bidezu. Karo, guadi bizibiltzen ginen, ez? Erronka hau gain ditute, moten dutxuen objektu garrantzitsuren bat. Orduen, hor derrigor egon bida beste objektu handi bet. Baina igual, okerra egoten ginen, eta berez erronka hori gain ditute, bihotz zati bete moten dutxuen. Orduen, gure arau egaitzik, randomizerren arau egaitzik, ez da objektu barrik. Bihotza moten dutxu da, listo. Orduen hor, jolasten ibili berzara, ikesten ia zelekutatik egin aurrela, zelekutatik ez. Antxine Majorara jolasten gonduen beste randomizer baten, ja, nahiko arau soroakaz, eta gogoratxe eta adibidez, biletu biergen dule maskara bat, eta soratu itxekin soratu, da azken nien egon zan, kobazulo baten, erlauntza baten barruen, eta erlauntza horreri tiro etxerakoan objektu urtetan zan, baina kontu esan, uretara jeusten zala, objektu hori, eta ezin gendun nien igeri orduen bertan geratzen zan. Osa, soramen bat, objektu bakar bat lortzeko, eta aurrera etxi lortzeko, ez? Askotan, bai laguntzen dutxu randomizer honek, objektuen zerrendi moten dutxulako. Sumarketan juna altzara zer lortu duzun da zerrez, eta horrek laguntzeko azkenien jarraipenien, ez da? Inventario bat, ez? Egitzea. Hori da. Horize da. Gero adibidez ugaritz, aipatu bestezun Pokemonen ibiltzaren lan nahikotxu randomizerretan, ez? Edo ikusi dezule behintzat. Bai, ibili izan naiz bastante. De hecho, ez da publiaiteatik, baina, bueno, igota dauzkat nere kanalera Pokemonenak. Eta bai, gauza raro gertatzen dira, hau da, normalen baldin bakizute Pokemonen hasieran ateatzen zaizkitzun Pokemon salvajeak dira oso eskasak esan daitekena. Baina igual, bazoaz eta zelaian hartatzen da legendario bat. Eta igual, legendarioak inazila izke. Edo, bakizu, gimnazio izan gabe, askotan borroka dauzkatzu zelaietan, beste entrenatzaileak egin da. Baz orduan tokatzen zaizu igual, un mutiko bat eta legendario bat daukana. Eta gara, orduan borroka hori iraztea bazpixet zaila da. Eta gainera, jolasten nun, randomizerraz aparte jokatzen nun random lock esaten dena. Nuzlockan erreglakin hau da Pokemon bat debilitatzen danean, betirako galdu ezu. Bitxu. Eta rutako etxean bakar harrapatu laizketzu, eta gara, orduan jolasa egiten du, zoratu egiten du random puntu horrekin oso zaila alako. Zaila da biziraupen jokuet praktikamente, ez? Eta ero gainera daukazun zea hori, ez? Zeltasun hori, Pokemon bat osasuna geste mazaio hiliten dala. Eta ero gehiago indik konzien dezakezu, dela Pokemonek random atak eguki itzazketela. Hori junaz galdetzen. Eta karo, ja hor momentua diristen da, gauza zentzugabekoak agartzen zaizkizuna. Baina, bueno. Baina ez dakizu zer espero, ez? Altxotara legendario bat, eta ez eukitzie, burreñido eta lakoa eukitzie. Zuzenean atakerik ez eukitzea. Ja. Baina, kurioso, parre pixatiteko eta... Bai, ez da, egitzen Pokemonen mekanikantzeko nahiko proposa dire. Ez que Pokemonak berezko zertasuna, ez zerrein gabe, Pokemonak joka oso erraza dira. Orduan, zeltasun gehiago jartzen dizkiotzu edo zea, divertigarriago egiteko. Eta, bueno. Antzeko pasan dabe bai, ja ipatu dugu, ez, saioan hainbatetan, baina Resident Evilekaz, ez? Survival horrorran, mekanika horrek oso proposa dira randomizerran txat, ez? Askotan zabiz, eurre datxera objektuek edo puzzlik handitzeko objektuen bile, ez?
orduen ikustie ohiko jokue, ez, ja zorak erisekaz, leku batetik bestera mogidu izen objetukaz, kristona da. Baina adibidez, Resident Evil remake-entzat enge dauen randomizerrak ja beste maila batera erutzen dugu erokeria hau, ezta? Zeia ez da bakarrik objektu dauzela mogidu lekuz, gelak bebai. Bufa. Orduen, hori zuian nahi bat duzune, hori bebe saltasune maila barruen aukeratzen duzu. Baina adibidez paseleike, zu aztezarela jokue, Resident Evil originalien ez, jangelan, eta sartzezara atetik, eta igual urte dazu joku amaieran. Baina, esteko zu objektu bier dozune joku amaitzeko, ez? Horren olako zorak erizek, olako kasuk emoten dire, eta oso guai dago egiz izan. Eta dana dagoela, bueltatzen basa ja ez da randomizatzen, ez? Ez da... Hori da, bai. Bakarri randomizatzen da, hasieran. Hasieran bakarrik, hori da. Gero bueltezkero, egon zaren gelara bueltetazara, bai. Ontsa ikusten nahi ginen, irudiak, Twitchen ikusten nahi ginen antzat. Eta uste, gela atera sartzen zala, eta bi zombi normaleon berko zuten tokiano, bi nemesis ateratzen zizki. Hori da, bai. Orduan. Gauza absurda. Claro, baina barrein pasetan da, bebai, armakaz, ez? Oso barregarrizeaz, igual zuzua sartzen pelar berde bat, ez? Itxuraz hori da, baina gero inventari izan urtetan da bazuka bat, de repente, ez? Orduen, ja, beste humore kutsu bat egot etxo bebai, eta oso ondo dauz Resident Evilen randomizerrak horre tutxen deko gune izan, hau, youtubera asko guztia teolakoak etxeko, olako pioa etxen duz. Eta zorak eribet, baina hori, olako randomizeran jokuek frankizi pilo bat egaz dauz, epatu dugu Metroidvaniak, ez? Castlevania Symphony of the Night egaz, Hollow Knight egaz, izen Metroidanakaz, Pokemonak, The Elder Scrolls ezagunen akaz badauz hainbat randomizer, que igual beste joku txikizago batzukaz, DuckTales eta lakoak, ez? Danetari dau, eta guztien atxuzen joku horreri gatzada piperra moteko, ez? Balize dabe, esan dugune. Nik jokatu da betena, oraindik, eta hemen igual 3 ezautzen dauta jolasa, Dark Souls. Bai, badauz Dark Soulsen randomizerrak eta ia bai zidala. Bat, eta pertsona ateratzen zitzaion. Lehenengo bosa da Margit, ez? Hola, handize bai. Bai. Ez handia, ez lehenengo tutorial bezala. Bai, tutorialeko bosa. Bai, hori da. Margit izen hau, ez? Ez dut ez, tutorialekoa beste bada, Ez da mini tutorial hori ez. Kastillora sartzen. Tutoriala... Hori bai. Bai. Bueno, Margiten parte zateatzen zitzaion Malenia. Eta garo. Ostras. A ver, Malenia ertetzen jatunekoan, ja... Sorte hona hori pasatzeko. Bai, barrintxe zeuna zaren. Bai. Jo, Dark Soulsekaz beho soko izan, karo. Ez que hori txarrena hasta bakarreko jetuek txarrak aldatxi bai, eta eskaldatxiztoke zorakeri batzuk, heldu zelai batera eta naha buruzak izek egotia, adibidez, ez? Bai, o habitazio batera sartzea da dragoi bat da, eta hor, bugeatuta ez tala kabitzen, eta... Zorak. Gapin zela da, dragoi hori haua... Dark Soulsekoa, bai. Dark Soulsekoa, hori auskalo, ez? Bai. Zela da, Ariesen lekuan jartzen jatu zen. Bota, kanpora, albasun. Bai, igual jauzi itxen da eta irabazten dozuta, ja. Bai, zonkalzarro gartatzen ja, baina bueno. Karo. Hori, zapujek horre kasunetan nagusi zen normalien, baina, esperientziri be gehitxutxe dut askotan, ez? Ez badan ezin dozule paseu, nahikonak izaten dire. Baina, hainbat joku dauz randomizer estiloagaz, eta askotan bilatxie nahiko gatzizeten da, ez? Alan da be, badau interneten zerrendan dibet, deitzen dela The Big List of Video Game Randomizers, hori da eskero Googleen agartuko datxue, estekagaz, informazio orokorragaz, eta nahiko txukun mundu honetan murgildu nahi badozue. Benetan interesgarria. Gustuko jolazua badima dago, asko ibiliziatena, eta nabezu zeltasun berri bat eman, eta oso divertigarrein, situazio oso komikoak ateratzen dira, probatu randomizer bat. Eta bestela igual ez pasarien animetan probetan, Awesome Games Don't Quick honetan, speedrunan ekimen honetan, asko ketzen da bez, ez, randomizerrakaz, eta asko merezi dio ikustiek. Ja. Bai. Bueno, ja, iritsi ja maierara. Bai. Nahiko zai txukune, osake, orantxe posik aldo gaitzu. Oso ondo. Bueno, gaztiak, ondo baderitzozue, urrengo astian gehiago eta hobeto. Edarto. Agur. Agur.